Grabatzen ari garen unean goizeko 10 izateko 9 minutu falta diren honetan, Realari txapeldunen ligan egokitu zaion multzoaren inguruan hitz egingo dugu. Reala de multzoan egokitu da, bere kasuan Benfica, Inter eta Salzburgo taldeekin, gogoratuko dugu talde txuri urdina laugarren bonboan sartuta zegoela, eta hiru talde hauek egokitu zaizkio. Orokorrean esan daitekena da tokatu zitekeenerako nahiko talde, nahiko multzo ona egokitu zaiola Realari. Zaila noski denak bezala txapeldunen ligan ez baitago multzo errezik, baina orokorrean zeudenekin alderatuta nahiko multzo ona egokitu zaiola esan daiteke Realari zozketa honetan. Orokorrean esateko Benfica talde indarsua da, Portugalgo txapelduna, urtero hor da bilena, kalitate handiko jokalariak dituena, aurten ere Angel Di Mariaren fitxaketa lortu dute, Gonzalo Guedes ere bertan aria jokatzen, Rafa Silva jokalari oso onak dauzka, Benficak lehengo urtean gainera esan gabe doa Bartzelona kanporatu zuela, Bartzelonaren multzoan zen eta Bartzelona kanporatu zuen, baita Inter ere, eta gutxi gora bera Realari Bartzelonari egokitu zitzaion testu inguru bera egokitu zaio, baina laugarren bonbotikan hasita ezta. Gero esan beharra dago Inter dela, multzo honetako favorito argia, hor Lautaro, Alexis eta jokalari hauek guztiak kalitate handiko jokalariak dira, eta Inter gainera lehengo urteko semifinalista izan zen, finalerdietaraino, barkatu ez, finalista da, Inter finalista da, beraz ez gara edozeinen inguruan ari, esan nahi dugu, eta Inter irabaztea behintzat oso zaila izango da. Benfica eta Salzburgoren jarri behar da hemen fokua, azken finean bi talde hauen menpe egongo baita Reala sailkatzea edo ez. Bi talde oso zail, Salzburgo ezagutzen dugu, anoetara etorri ziren orain urte batzuk, eta Reala ere Salzburgora joana da orain urte batzuk, eta oso bi talde zail. Beraz, pronostiko bat egitea zaila da, baina kontutan hartuta zer toka zitekeen, multzo ona egokitu zaiola Realari esan daiteke, eta zalantzarik ez daukat Imanol Alguazilenak oso motibatuta irtengo direla norgehiagoka bakoitzera. Liga hasiera ez da ona izan, baina oraindikan ere norgehiagoka bat gelditzen da geldialdiaren aurretik, selekzioen geldialdiaren aurretik, eta beraz ikusiko da zer gertatzen den. Hauxe izan da beraz, Reala, Salzburgo, Benfica eta Inter txapeldunen ligako demultzoan, hauxe izan da dena, hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean on izan agur.